Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Bueno, urrengo puntua da ondorengo aktak onartzea. 2019ko otsailaren 26koa, ohiko osoko bilkurakoa. 2019ko apirilaren 10ko ohiko osoko bilkurakoa eta 2019ko apirilaren 29ko aparteko osoko bilkurakoa. 3 akta dauzkazute. Bauko zute zerbait? Zuekaz? Listo ba. Hau batez. 3. puntua. Hasieraz onartzea gizarte zerbitzuen osasunaren eta nazioarteko lankidetzaren alorreko diru laguntzak arautzen dituen ordenantzaren aldaketa. Bueno, 2017ko uztailean onartu zen, argitaratu zen Gipuzkoako aldizkari ofizialean Tolosako udalaren ordenantza orokorra, horren ondorenean ordenantza espezifikoa onartu zen eta baita ere arautegia. Ordutik ona, izan diren diru laguntza deialdietan, antzeman da departamentutik hutsune batzuk bazirela, ez? Eta pentsatu zen komeni zela balorazio irizpideak berrikustea. Irailaren 3an ordenantza aldatzeko espedienteari hasiera eman zitzaion, helburu bakarra zuen aldaketa horrek, eta da ordenantza egokitzea Tolosako errealitateari eta Tolosak dituen beharrei egokitzea proposamena. Aldaketa esanguratsuena da bi ordenantzak bateratu egiten direla bakar batean, leheno zeuden gizarte zerbitzuen alorrean jarduten dutena ordenantza bakar batean eta nazioarteko lankidetza programak bestean. Horiek bateratzen dira ordenantza bakar batean eta proposatzen dira 6 laguntza ildo ezberdinak. Lehenengoa da proiektu eta ekintza gauzatzeko diru laguntzak, bigarrena jarduerak egiteko diru laguntzak elkarteei, hirugarrena mantenurako diru laguntzak, laugarrena garapen proiektuak egiteko diru laguntzak elkarteei, bosgarrena nazioarteko lankidetza voluntarioki dihardutenentzat diru laguntzak, eta seigarrena larrialdi egoeretan ekintza humanitario eta puntualetarako proiektuak. Balorazio irizpideak berrikusi egin dira eta aldatu da puntuazio limitea. Eta gainera balorazio irizpideak objektibatu egin dira. Aldaketa honekin sustatu nahi izan du da Tolosan elkarte ezberdinen aldetikan antolatzen diren programak eta ekintzak, eragin positibo bat dutelako herriarengan. Baita ere dokumentazioa berrikusi da eta eskaerak egiteko garaian eta laguntza justifikatzeko garaian prozedura arinago eta argiagoa proposatzen da. Elkartei emango zaie gainea aukera, diru laguntza esleitzen danean, kopurua aurrez jaso nahi duten, 100% edo portzentai batean edo amaienan, gehiago komeni zaien bezala. Diktamena onartu zen maiatzaren 7an, batzorde hartan oraindikan kontu hartzailetzaren txostena, idatzizko txostena ez zegoen, nahiz eta fiskalizatuta zegoen. Dagoeneko ja espedientean jasota dago, nik uste egunean bertan sartu zala gainea txostena espedientean, beraz espedientea osatuta dago eta alde horretatik ez dauka eragozpenik. Zerbait, nintza? Arratsaldeon, esan dan bezala ordenantza eztabaidatu zen eta gure aldetikan ez zegoen mamiari dagokienean inongo eragozpenik, baina rigor edo zorroztasun kontu batengatik eta naiz eta gauz esan zitzaigun ez zegoela inongo eragozpenik, bai eskatu genduen txostena eskutan eukitzea. Eta gaur eskutan daukagu, esan bezala ordu gutxi barru bialdu zitzaigun, eta beraz guk abstentzio horretatik baiezkora pasako dugu gure bozka. Hori esan da baita ere aipatu, gaztelera hutsean dagoela, hori berriro ere aipatu, eta saiakera txiki bat eskatu, euskeraz ere egon dadi. Eskerrik asko. Aldeko botuak, hau batez, onartu da. Laugarren puntua, udal langileen zein erabateko dedikazioarekin edo dedikazio partzialarekin aritzen diren korporazio kideen ordainsarien igoera onartzea. Proposamena da langile 2,25ko ordainsarien igoera izatea, hori oinarrituta dago
abenduan onartutako errege dekretuan, 2019ko urtarrilaren batetik aurrera, beraz, atzera eraginkortasuna aplikatzen zaio. Hori alde batetik. Bestaldetik, 2018 urteko estatuko barne produktu gordina ehuneko 2,5ko portzentaian izanez gero, 2019ko uztailaren batetik aurrera beste ehuneko 0,25ko igoera aplikatzen da, dagoeneko ezarri da ehuneko 2,6ean portzentai hori, eta hori ordaindu ahal izateko beste baldintzatako bat da Estatuko Ministro Kontseiluak onartu behar duela, oraindik erabaki hori hartu gabe dago, beraz momentu honetan ezingo litzateke aplikatu, baina bai aplikatuko da Ministro Kontseilu horretan onartu bezain pronto. Eta azkenik, erabateko dedikazioz edo dedikazio partzialez aritzen diren korporazioko kideak onartu genduen 2017ko uztailaren 27an langileek zuten igoera berdina izango zutela, beraz hori ere aplikatzea proposatzen da. Cristian, zuek, orduan bozkatzera pasako gara. Aldeko botuak, aho batez. Bale. Hurrengo puntua, onartzea Tolosako hiri antolakuntzako plan orokorreko 12.1 azpiesparruan alondegian dagoen lurzoru zati baten erabilera eta luperketa Gipuzkoako Foru Aldundiari lagatzea. Dakizuen bezala, alondegiko eremuan daukagu gerontologikoa, eguneko zentroa eta babestutako apartamentukoen zerbitzua. Uzturre asistentzia guneak eskaria egiten dio Tolosako udalari urtarrilaren 15ean, lurzoruaren erabileraren lagapena egiteko, han mendekotasun egoera dauden persona gehiago, adineko persona gehiago hartatu ahal izateko. Gipuzkoako Foru Aldundiak aldi berean jakinarazten dio Tolosako udalari uzturre asistentzia gunean adineko egoitza harrera handiagoa egiteko, Residentzia San Cosme y San Damian SL-ri aldez aurreko baimena ematen diola zentroan handitze lanak egiteko. Aldaketa hauek eginda osotasunean geldituko lirateke gehienez 120 plaza persona adinekoentzat modu honetara banatuta. Banakako gelak 116 eta 2 laguneko logelak 2. Hauetatik 16 plaza dira psikogeriatrikoak. Zerbitzu hau eman ahal izateko eraikina zabaldu egin beharra dago, bertan eskaintzen diren zerbitzuak berrantolatu eta arreta eta kudeaketa egokiagoa egiteko. Zati berrian, psikogeriatrikoko plazak berrantolatuko lirateke, gaur egunean uzturre zentroko 5. solairuan daudenak. Zerbitzu honen beharra eta egokitasuna justifikatuta dago, gizarte zerbitzuko txostenak egoki eta komenigarria dela azpimarratzen du, planteatzen den zerbitzuaren eskumena Gipuzkoako Foru Aldundiarena da, beraz proposatzen dena da plan orokorreko alondegia azpiesparruan gerontologiko eraikinaren ondoan eraiki gabeko lur azalaren zati bat, 160 metro karratu direna, Gipuzkoako Foru Aldundiaren esku jartzea. Lagapena egongo da zerbitzuarekin baldintzatuta, hau da, ezinbestekoa izango da, lagatako lurrazalaren gainean egingo den eraikina, mendekotasuna duten adineko personen arretarako izatea soilik. Eta gainera lagaperan epea bat etorriko da gerontologikoko eraikinaren emakidarekin, hau da, 2061 urteko abenduarekin. Horrela, bi eraikin hauek aldi berean berreskuratuko ditu udalak. Egoitzaren handitze lanak eragina sor dezakete lurrazpian dauden aparkaleku eta trastalekuetan, arrazoi honegatik aparkaleku eta trastalekuen erabiltzaileen adostasuna jasotzea erabakitzan, horren dokumentua eskatu zen eta aurkeztu ere aurkeztu da. Udal kontu hartzaileak aldeko txostena egin du, baina bai jarri ditu lehen aipatutakoarekin batera beste 2 baldintza gehiago Gipuzkoako Foru Aldundia eta udalaren artean egin behar den hitzarmen horretan. Bata da, lagapen epea amaitzen denean Tolosako udalak berreskuratuko duela lagatako ondasuna bere instalazio eta eskubide guztiekin, eta inolako karga, zor edo kalterik gabe. Eta bestalde, lagapena aldez aurretik amaitzen bada, Tolosako udalari egotzi ezin dakizkiokeen arrazoiengatik, udal honek ez duela inolako erantzunkizunik izango, ez Gipuzkoako Foru Aldundiaren aurrean, ez eta beste edozein 3. baten aurrean.
Ez dauka, ez. Bueno, atxaldeon. Guk hendikan berdina pentsatzen jarraitzen dugu eta berdinaren inguruan galdezka jarraitzen dugu, ez ditugu ulertzen gai hau jorratzeko hartu dira enpresak, eta ez dugu ulertzen hendikan zer dan agian izan daiteke legealdiko azkeneko plenoa izango dela, baina hendikan ez daukagu oso argi. Gai hau hirigintza batzordetik pare bat aldiz pasa da, lehenengoan pasazan egun hartan diktaminatu egin nahi izan, hau da, gaia daukan garrantzia ikusita dela azken finean espazio publiko baten lagapena entitate pribatu batek kudeatzeko 2060 bat arte, X urtetan, gu hemen gauden asko ordurako jubilazioak kudeatzen edo jubilatuta egongo ginateke, edo eta beste leku batzutan. Diot, gaia badukala nahiko garrantzia, ezta? Eta hasieratik esan genuen gaiak jorratzeko hastia izan martzula. Eta lehenengo batzorde hortan lortu genuen, zu Olatz, zure hitza ere, hau da, diktaminatu izateko gaiak eta legea eskatzen zituen txosten guztiak eskuartean izatea, ez eskuartean bakarrik izatea, baizik eta aztertuak izateko aukera izatea, ezta? Aipatu nahiko nuke egun hortan, bezperan, jaso zala zuk esan ezun bezala, aparkalekuen jabeen inguruko adostasuna, ez? Idazkaritzatikan hirigintza batzorde hortarako bialdu zegun dokumentoan nabardurak zeuden bereste kolore baten jarriak nun adostu gabeko puntuak zira, ez? Agertzen zian horiek. Hau da, dokumento definitiboa hendikan ere etzan. Hasieratik kontuatzen ginen presa zegoela hau gaur edo legealdi amaitu horretikan onartzeko. Eta lehenengo batzorde hortan adostu genuna zen, lortu genuna behintza izan zen, txosten guztiak izan artean, diputazioaren aldetikan txosten guztiak izan artean, eta ez soilik gizarte zerbitzuako txostena baizik eta baita beste bat, patrimonioarena, ze hor jabetza batzuek daude, ez ala ebatziko, hirigintzatikan, eta ebazpena eman ostean, plenotikan, berme guzti horiekin aurkeztuko zala, ez? Gaur dagoa indikan, patrimonioko txostena gu behintzat horren berri ez daukagula. Ez daukagula, diputazioaren txosten horren berri ez daukagula. Orduan, jarraitzen dugu galdezka zein den gai hau horrela landu eta garatzeko arrazoia, eta bai edo bai onartu nahi izatea, ezta? Bueno, bestalde badago beste hau formei dagokionez, ez gaude dadoz formetan, ez guri dutzen baleko formak dianik. Eta gero fondoaren inguruan guk argi daukagu zerbitzu publikoak eta kudeaketa publikoaren inguruko zerbitzuak eskatuko ditugu, eta diputazioari hauek sustatzea, indartzea eta betetzea aldarrikatuko dugu eta eskatuko diogu, ez? Argi daukagu guk eta Tolosarrok eta eskualdeko biztanleok merezi ditugun zerbitzuak kudeaketa publikoz eginak diala eta jabego publikoa beharko luketela izan, eta horretarako uste dut eta uste dugu jurramendin jarri behar ditugula indarrak. Hau da, gai hau diputazioarekin landu baino eta korrika eta presaka onartu baino, uste dugu lehenentasuna izan beharko lukela jurramendin berritze lanak egitea eta eskualde honek eta eskualdeko hontako biztanleak etorkizunean, gaur zein etorkizunean izango dituzten behar soziosanitarioak eta bizi baldintza beharrak ahalik eta hoberenak izateko baldintzak sortzea, eta eraikin horrek eskaintzen ditu aukerak, eta ikusten dugu hemen indarrak inbertitu diala zerbitzu, gestio pribatua izango duen zerbitzu baten inguruan reforzatzeko, ezta? Eta mahai gainean jarri nahiko nuke ideia bat, baina hemen duela gutxi Euskaltelen privatizazioa hitzein nahi ditu geha, eta oraintxe bertan bildurra dago Euskaltelen, hau da, enpresa publiko bat, Eusko Jaurlaritzak bere garaian sortu zuna, interes publiko batekin, momentu honetan bildurtuak gaude guztiok, horren jabetza eta horren buruzagitza Euskal Herritikan edo EAetikan urrunduko dan, ez? Hori gertatzen da azkenen gestio pribatua indartzen duzunean, ezta? Hau da, zerbitzu publikoak eta jabego pribatuaren bidez indartzen dituzun neurrian, horrelako arriskuak sortzen dira, eta nork ez digu esaten 10 urte barru Madriden piso publikoak privatizatu zian bezala eta fondo buitrei saldu zaizkien bezala horrelako
gauza bat gertatzen zanik, ez? Gehiago kontutan edukita gure eskualdean daukagun esperientzia, ezta? Eta sektore sanitarioan dagoen merkatu nitxoarekin batzuentzat nun dirua ikusten duten eta ez pertsonen ongizatea, ezta? Orduan, guk berriro diegu etzegula formetan egoki iruditu prozedimendua, patrimonioaren txostena oraindikan ez dago, hau da diputazioak ez diputazioaren aldetikan oraindikan falta da informazioa, eta bestetikan fondoan ere ez gaude ados nun jarri duen indarra udalak, ez? Hau da, gestio pribatu duen zentro baten inguruan jurramendi hor daukagunea eta jurramendien alde eta jurramendien gatikan burrukatu behar degunea, burrukan jarraitu behar degunean. Beraz, argi dago gure bozka kontrako izango dela. Aipatu dituzu fondoa eta forma, ez? Fondoari dagokionez, zerbitzu publikoa babesten dezutela esaten duzu, guk ere babesten dugu nola ez zerbitzu publikoa, eta ez da berria, guk publiko-pribatuaren osagarritasuna ere egoki ikusten dugula, esatea. Modu guztietara, hemen lehenengo dago egoera bat, daude itxarron zerrenda batzuk, eta dago aukera bat, plaza adinduentzako plaza gehiago kontzertatzeko aukera bat. Bai Jurramendin, bai Uzturre egoitzan zerbitzu oso ona ematen da, baina egia da, kokapenangatik soilik eta erabiltzailearen ikuspuntutik eta zerbitzu on bat ematearen ikuspuntutik Uzturre egoitzak dauzkan baldintzak eramaten dula, itxaron zerrenda askoz ere handiagoa izatea Uzturren Jurramendin baino. Datu bat emateko, eta odon itxaron zerrendatik 85% eskatu du Uzturren izatea. Beraz, guk aurretikan jartzen dugu erabiltzailea, herritarra eta zerbitzua, eta publiko-pribatuaren osagarritasunaik ez digu aparteko kezkaik ematen, beti ere zerbitzu hobeago bat ematengo baldin bada, ze eredu horren harira daukagu gaur egunean Uzturre zentroaren inguruan dauzkan zerbitzu guztiak beste herri askotan eredu bezala jartzen direnak. Beraz, alde hortatik guk ez daukagu inolako eragozpenik. Eta formari dagokionez, nik uste dut zerbitzu on bat danen eta aukera eman danen erronkai hartu inbertzaiola. Eta nik berriz ez detena ulertzen da zuek dena gelditzeko intentzionalidade hori, ez? Espedientea osatuta dago, ez dago inolako eragozpenik, Gipuzkoako Foru Aldundiko txostena jasotzen zen, eta nik ez dakit, ari hortan argibide gehiago emateko Begoñari pasako nioke hitza, berak esan dezan, benetan espedientea osatuta dagoen udalaren aldetik, eta inolako eragozpenik ote den, Begoña. Bueno, Nik ez dut esaten espedientea ezagonik bedeta, esaten dut, handikan txostema falta dana patrimonioena, zuk lehenengo irekintza bat horre hortan, esan zenuna, txosten guztiek esku artean egon artean, ez genuela ebatziko, forma aldatzen da, guk eskaintzen diogu diputazioari, lehenik eta hasiera batean formulazioa etzan hoi. Orduan, espedientea regularra da, ongi dago tramitatuta, baina falta dana, patrimonioen txostena jarraitzen du, faltatzen. Eta alare formetan fondoak preokupatzen dit, benetan oantxe bertan esan dezunarekin. Hau da, Uzturren kokapena eta itxaron zerrendak handiagoa dira bildurra ematen dit Jurramendiren gatik adirazi dezuna, edo Uzturreren alde egin dezun mezu horrek Jurramendiren etorkizuna nun eta nola uzten dun. Bildurra ematen dit. Jurramendi Tolosako udalako hain arte kudeatu eta jabe izan den zentro bai izan da, baina bildurra ematen dit, esan ezulako, nola bertan eta kokapen hobea duen eta guri publiko-pribatuaren alde gauden, ezakit. Bildurra ematen dit esan ezun horrek, eta ni horrekin gelditzen naiz. Gero Begoñak esango du espedientearena, eta horrela, nahi formak bildurra formetan ikusi dugu, ez zuela hitzabete eta falta diela, hor, naiz eta prozedura juridiko legala bermatuko zenuten formulazioa aldatu dalako, hau da, udalak egiten dulako baina eskaintza. Baino zur eta lur utzi nazu esan duzun horrekin, nun eta nola gelditzen den Jurramendiren egoera eta Jurramendiko daukazuen atxikipena esan duzun horrekin.
Jurramendiko egoera nola gelditzen da, nola datu objektiboagoak espalin badituzu ematen, komentarioi oso arina da. Esan dut, bi egoitzetan daude itxaron zerrendak. Bietan ematen dira zerbitzu onak eta kalitatezkoak. Eta beharra badago itxaron zerrenda handiak daudelako, beraz ez dago inolako arriskurik Jurramendierekiko, baizik eta alderantzit arindu egingo du dagoen oztopo bat, hori besterik ez. Ez balin baduzu espedientean esplikazio horik behar, esaten balin baduzu osatuta dagola, diputazio txostena jasozan, esan bezala, baina ondarakoa, ez balin badago, ez legezko eragozpenik eta fondoan ez baldin badago, ez gaude ados, biok aipatutako arrazoiengatik zuzenean bozketara pasako gara. Vale. Aldeko botuak? Vale. Aurkako botuak? Diktamena onartu da. Gehiengo absolutua beharrezkoa zen. Bale, ba. 6. puntua, alkatetzako dekretu hauen berri ematea. 2019ko martxoaren batetik apirilaren 30-era, eta zenbakiak dira 372tikan 681-ra. Bale, eta ordun 7. ja galderak eta erreguak. Bai, badago idatzi bat Tolosako auzo hainbat auzo elkartek aurkeztu dutena, hemen etorri dira, beraz hitza emango diet, testoa esku artean daguzute ez, irakurri dezaten eta eskatzen dutena da alderdien, hemen gauden alderdien iritzia jakitea beraiek aurkezten duten idatzi horren gainean. Tolosako hiri garraio publikoak, hiribusak oso garrantzizko zerbitzua eskaintzen die herritarrei aspalditik. Zerbitzua oinarrizkoa da Tolosarren bizitza kalitateari eusteko eta hura hobetzeko. Izan ere, hiribusa mota askotako herritarrek erabiltzen dute. Ikasleek, ikastetxetako joan etorriak egiteko, Jurramendi egoitzarakoak, Asunción klinikarakoak, polikiroldegiko erabiltzaileak, auzoetako jendea, herriaren erdialdeko zerbitzuez eta establezimenduez baliatzeko, Amarotz, Berazubi, Jurre, Usabal eta bar. Gazteak, zarrak, elbarriak, azken boladan zerbitzua gorabehera handiak izan ditu, langileen greba, zerbitzuaren adjudikazioa, autobus akasdunak, eta egoera hori herritarrek pairatu dute. Esan behar dugu, era berean egoera horren aurrean Tolosako udalaren jarrera eta ardura ez dela izan oso txukuna. Are gehiago, eskua garbitzen saiatu da. Ez da ahaztu behar, zerbitzuaren ardura udalarena dela. Hortaz eta udal hauteskundea gainean ditugula, aintzat hartuta, Tolosako udalaren hautagaitza aurkezten duten alderdi guztiei honako hau eskatzen diegu. Tolosako hiri garraio publikoaren zerbitzua, hiribusa, programa eta egin beharrean barruan sartzea oinarrizko zerbitzu modura. Tolosako hiri garraio publikoa udalak zuzenean eta bere ardurape osoan kudeatzeko konpromiso irmoa erakustea. Kalitatezko eta beharrei behar bezala erantzuteko zerbitzua emateko. Erantzuteko zerbitzua emateko konpromiso hartzea ere. Aurreko guztia modu publikoan herriari adieraztea. Hor badago, komertzioa sustatzeko egiten diren hainbat ekintzekin, gu ados gaude, noski, parte hartu nahi dugu, baino askotan, zerbitzu hau bermatzen ez dalako, zaila egiten zaigu gurire. Herri garbia ere nahi dugu, kotxeak baztertu, oinezkoentzako herri bat izatea, ingurumena zaintzeagatik, alde batetik, alderdi estetikoagatik bestetik, herri polita, erosoa, jatorra, noski, nahi dugula. Baina orduan, dagoen garraio publiko bakarrean, bereziki jarri beharko genuke indarra, eta kalitatea bermatu.
herritarron egunerokotasuneko ongizatea zaintzeko. Hoi da eskatzen dizueguna. Bueno, arratsalde on guztioi, guk Alderdi Sozialistatik Tolosako hiribusa oinarrizko zerbitzu bat bezala hartzen dugu, eta beti bezala, kalitatezko eta beharri behar bezala erantzuteko zerbitzua bermatzeko lanean jarritzen dugu eta jarrituko dugu. Mila esker. Bai, etxalde hon. Gure aldetikan, atzetikan hasiko naiz, modu publikon adieraztea eskatzen zenuten zein dan gure iritzia. Modu publikon gure iritzia behin da berriz azaldu deu. Duela urtebete ja hasi ginen esaten guk eta lehenagotikan ere bai garraio publiko, Tolosako hiribusak kudeaketa publikoa behartzula izan eta horrek bermatuko zula zerbitzua kalitatezkoa izatea. Ikusi besteik ez dulakoen esleipenak eta lehen urte neontzian arazok ziala eta zerbitzuan neontzian mozketak eta sortu zituen arazok eta jendeai. Barkatu, programan sartuta daukau, behin da berriz kontatzen nahi gea, gure asmoa kudeaketa publikoa eta udaletikan kudeaketa, udal kudeaketa izatea nahi degula. Eta, planteamendua Tolosako garraioa izatetikan, agian planteatu beharko litzake, behin da berriz entzuten nahi ere bai, arazo batzuk egon daitezkela kudeaketa hori udalan aldetikan eoteko, planteamendua Tolosakoa egiten da, baina beste planteamendu batzuk ere bai egon daitezke. Bai, arratsaldeon lehenik eta behin, eta estimatzen dizuet gutxieneko Tolosako osoko bilkura honetara etortzea, esatea eta aukera ematea erantzuteko, ez? Ze batzutan prentsaurrekoak egiten dira eta gero aukera hori ez da izaten. Hasieratik hasita, Tolosak 2005 urtetik dauka herri garraio zerbitzua, herri barruko garraio publikoa. Garai hortan, udal honetan, jarri zen mahai gainean kontzeptu berri bat, zala mugikortasuna. Lehen garraiotaz hitz egiten gendun eta halako batean sartzen da mugikortasun terminoa eta termino horren inguruan egin zen olako plangintza bat egiteratu eta antolatu. Plangintza horrek aurrikusi zuen eragin positiboa izan zezakeela hiribusa izatea Tolosako herrian. Beste hainbat ekintzaz gain, ezta? Adibidez, eremu publikoan kotxeak gero eta espazioa handiago hartzen ari zen, eta nolabaite adierazten zen kotxeari espazioak kendu egin behar zitzaiola, oinezkoari espazio emateko eta berreskuratzeko oinezkoak espazio hori, ez? Eta hortan, adibide esanguratsuena eta ikusgarriena da Euskal Herri plazan nola kendu zian kotxeak eta hartu zian beste hainbat eta hainbat erabaki mugikortasun plan horren baitan, ezta? Oinezko bideen azterketak, bide gorriak, trafikoaren ordenazioa. Legealdi hontan egin berri dugu orain mugikortasun plan bat, oraintxe amaitzear dago eta horrek ere ekarriko dizkigu beste hainbat lan ildo mugikortasunari jarraitzeko, ez? Hori da Tolosan urbanoa izateko arrazoi bakarra. Garai hartan, Jokin Bildarratz alkatezanen garai hartan egintzan lanketa potolo hori, ez? Ze legeak sartzen dituen zerbitzuen artean egiten du biztanlegoaren araberako mailaketa bat. Ekarriet legeak zuek ere ikusi dezazuen. Legeak esaten du, udalerriak beren kasa edo elkarturik zerbitzu hauek beharko ditu nola nahi ere. Lehenengoa da, udalerri guztietan, herriko argiteria, hilerria, hondakin bilketa, ez ditu danak irakurrituko, baina badago talde bat lehenengoa dana. Bigarrena da, 5.000 biztanle baino gehiago dituzten udalerrietan, lehengo ez gain, herriko parkea, liburutegi publikoa eta beste zerbitzu batzu. Hirugarrena, 20.000 biztanle dauden udalerrietan lehengo ez gain, babes zibila, gizarte zerbitzuak eta beste batzu. Eta azkena da, 50.000 biztanle baino gehiago dauden udalerrietan lehengo ez gain, bidaiariak taldeentzako hiriko garraioa
eta ingurumenaren babesa. Hori bai argitu nahi nuke, ez talako ohikoa 20.000ko biztanleko herri batean olako zerbitzu bat izatea, Tolosak baduena, esaten duten bezala, garai hartan egindako lanketaren ondoren, ez? Politika jakin bat bultzatu zen, eta horri esker daukagu gaur herri garraio zerbitzua. Eta egia da aipatzen dezutena, lege ez beharrezkoa den hiribus zerbitzuak ez prestatzeak, herritarrentzako beharrezkoak diren beste zerbitzuetan gabezi handiak sortzea suposatuko luke. Gainera, gabezi hau, kolektibo kalte berei premiazko beharrak eta ahultasunak dituzten personei are eta kalte gehiago edo gehiago eragingo lieke. Ezinduak, persona helduak, Asunción klinikara dijoazten biztanleak, Jurramendi egoitzako egoiliarrak, kanposantura dijoazten herritarrak eta hirigunetik urrun geratzen diren auzotarrak. Bueno, gure zerbitzuan lehenago Tolosaldea Bus enpresaren bitartez ematen zana eta gero ondoren Kuadrabidean, eragozpen batzuk izan zirelako olako aldarrikapen, langilekiko aldarrikapenak, eta langileak greba batera deitu zuten. Bueno, nik langilea esango dut, porque urbanoa ordun bat zan. Gero aldaketa bat, ez 1,5 edo, bueno. Garai horretan, greba garai horretan, gutxieneko zerbitzuak izan ziren. Bueno, garai horretan, udal honek eta udal gobernu honek etengabeko harremanak izan zituen bai sindikatuekin, bai enpresarekin, bai preokupazioa aurkeztu zenuten auzotarrekin baita ere, bilera bat baino gehiago izan genuelako alkatetzan. Momentu batean, momentu hartan, egontzan arriskua zerbitzurik gabe geratzeko, gutxieneko zerbitzurik gabe ere geratzeko. Gutxieneko zerbitzuak handitzea ere soluzioa izan ote zitekeen ere proposatu gendun, eta orduan auzotarrek beak esan zuten, hombre, langileak bazutela greba hori egiteko eskubidea, eta horrera ez zalako meni heltzea. Hori ere aipatzen den mahai gainean jarri zalako, ez? Orduan, gertatu zen momentu batean, zerbitzurik gabe geratzeko arriskua izan zela. Orduan, udal honek bi erabaki potolo hartu zituen. Bat, inplikatutako aldei enplazatu zitzaien denbora motz batean akordio batera iristea, eta bigarrena, zerbitzua egin gendun udalekotu, gureganatu. Hortan, nik bihaldunien alde inplikatuei eskutitz bat, irakurriko dizuet eskutitz hortan zer esaten nien. Sarrera baten ondoren, lehenik eta behin adierazi nahi nuke, erabateko errespetua izan diogula eta izango diogula etorkizunean ere enpresa eta langileen arteko negoziazioari. Negoziak eta ahalbideratzeko gure eskura dagoen guztia egin dugula eta egia esan itxaropena ere bagenuela akordioa lortzeko baldintzak eta borondatea aurrikusten genituelako. Uste dugu gatazka hau gainditzeko denbora gehiago behar dela, eta egun hori da hain justu ez dagoena. Proposamen honekin horixe nahi dugu eskaini, denbora negoziazioa era egokian burutzeko, presari gabe baina eteni gabe. Bestalde, udalaren ardura da, gatazka honen ondorioak, Tolosarrek ez pairatzea garraio publikoaren zerbitzuak guztiz galduz, eta horren ondorioz, garraio zerbitzuren bat eskaintzeko obligazioa du udal honek. Horiek horrela, udalak aurrikusi du Tolosarron hiriko garraio publikoa zuzenean udalak eskaintzea, behin-behingoan aurrean aipatutako gatazka konponbidean jarri artean. Udalak ezin baitie uko egin Tolosarrek duten irisgarritasun eta berdintasunaren eskubide unibersalei. Hori da jaso zutena. Gainera, momentu batean, negoziaketa batean gertatzen dana, badirudi posturak elkartzen direla eta badagola akordiorako aukera eta halako baten aldantzen dira posturak. Udal gobernu honek egintzun parte oso aktiboa negoziazio hortan, alkatetzan bertan bi aldeak elkartu genitun behin baino gehiotan, eta uste dut klabea izan zala guk egin nuen papera akordio hori lortzeko. Ze gero akordioa lortu zen. Akordioa lortu zen. Modu guztietara, aurkezten zuten keja horren baitan ere, Kuadra enpresak zerbitzua emateko garaian, zerbitzua matxuratuta egondan aldi bakoitzetan, bere ordez jarri duen autobusak ez ditu gutxieneko baldintzak bete. Ez ditu bete. Orduan,
kuadra enpresari errekeritu zitzaion, alkatetzan bertan egindako bilera batean gainera baldintza horiek betetzeko, ez? Azken aldi honetan izandako arazo guztiak gaindituta daudela uste dut, jaso dudan keja bakarra da ordutegiari dagokien keja txiki bat, baina bestela nik uste dut momentuetan ondo gabiltzala zerbitzua emateko garaian. Eta lizitazio berriari dagokionez, momentu honetan ari dira plegu teknikoak aztertzen, hor badago gainea jasangarritasun energetikoaren lege berriat ondo erreparatu behar diotena, eta lehen aipatu dizueten mugikortasun planaren baitan bi azterketa berezi egiten ari dira. Bata da, azterketa tekniko bat, beharrak ondo definitzeko, estudio de la demanda esaten zaion hori, eta bigarrena da azterketa ekonomiko bat. Ze autobusa udaloketzeko baldintza batzuk bete behar dira, legez. Baina kasu berezia delako gurea, hau da, 20.000 biztanle bakarrik dituelako Tolosak, errezago izango litzake zerbitzu handi bat izango balitz, bideragarria izango litzateke, bideragarriagoa behintzat municipalizatzea edo udalakotzea. Gurean oso zaila izango da, eta hori ahoz behintzat adierazi digute, naiz eta oraindik idatzizko txostenik ez izan, baina izango dugu, eta izango dezute hori ikusteko eta irakurtzeko aukera, oso biztanleri txikia daukagulako urbano bat eta langile gutxi, ezta? Edo zein modutan, zerbitzua prestatzen eta defendatzen jarraituko dugu, eta hori nik uste demostratu degula egin dugun bide honetan, izan dien zailtasu guztien aurrean hartutako erabakietan, are gehiago, dagoeneko iragarrita dago Europako boletinean zerbitzu berri horren lizitazioa garaiko tokatzen danean ateratzeko, ezta? Bueno, hori da. Beste buelta bat eta kito, Bale? Ez, ni bakarrikan gehitzea, gauza pila bat kontatu dituzu, zer egindan urte guzti hontan zehar zerbitzu hori eman alizateko, eta hori dena, aipatu dituzu ere bai, muga batzuk ere bai badaudela kudeaketa publikoa izateko, baina aipatu dituzu, bai zenbat gauza eduki dituzuen kontutan, mugikortasuna zitzen duzu, langileen greba eskubidei buruz hitzen duzu, baina zerbitzu publikoa emango dan edo aukera ikusten dan ez dezu aipatu. Esan dezu zerbitzua ematen jarraituko dela, baina publikoki edo udalak kudeatuko duen aukera hori ez dezu aipatu. Bai komentatu duzu txostenek esaten dutela zailtasun handiak egongo diala udalak kudeatu ahal izateko, baina zuk esan dezunan arabera zailtasunak zailtasun zerbitzua ematen jarraitu da, kudeaketa publikoa izan dadin zailtasunak zailtasun, igual saiatu gaitezke. Eta egindan urte guzti hontan zerbitzu hori ematen jarraitzeko egindan lan eta esfortzu hori, egin daiteke ere bai kudeaketa publikoa izan dadin. Segurazki naiz ondo esplikatu, udalekotzeko edo municipalizatzeko zerbitzua baldintza batzuk bete behar dira eta bada efizientziarena, kostua izan behar du, ezin du izan orain ematen ari generan baino garestigoa. Eta aterako da garestigoa orain aztertzen ari diren personak esan diguten arabera hitzez, idatziz jarriko dute eta izango dugu hori ondo aztertzeko aukera, gehien bat txikia dalako eta 20.000 biztanle diralako horrek eragin handia omen du. Parke mobil handi bat izango bagenu, Donostian bezala, errezagoa litzateke, baina hemen zailagoa da egoera horrengatik. Eta legezko baldintza, efizientziaren legezko baldintza betetzen ez bali bada, legez ezin da municipalizatu. Hori da, esan deten eman. Bai, egiten ari dira. Bale, olatz, esan dezunakin, ados, izan ditugun hitzorduak, hasieratik, udaletxekoei eskertzea besteik ez daukeu, baino egia da, 9 hilabete horiek oso luze jo zutela guretzat, bai, eta sensazioa izan gendula, adjudikazio edo esleipena horren zai, egotea besterik ez geneukala. Azkenean egia da, eskerrak kuadra edo izeneko enpresaua azaldu zala, gatazkatxo batzuk eontzian, orduntxere, eta guretzat ere, atzea eta aurrea, bitartean, berriz jendearen
ez jakitearena, ze gertatuko tezan, eta sensazioa berriro, onartu ziala, baldintzat, posible zianak momentu horretan. Eta horri eustea, ezer baino hobe, baino baldintzak ez dira oso onak izan, esan dezun bezala, autobusak ze egoera kaskarren eta jendea gaizki pasadu benetan, edo guri horrela trasladatu digute eta inguruan horrela bizitu deu. Gainea, gauza gehiago nahi genitun eskatu. Igandetan, ordutegiak behintzat minimo batzuk posible izango gotezian. Nik ulertzen dut, legean oinarritzea edo, baina ez dakit lege hori balio du edozein egoera dagoen herri bateako. Esan dezun bezala, gu sakabanatuta daukeu hainbat zerbitzu, hainbat auzo, eta hiei erantzuna eman behar zaio. Orduan, hori, alde batetik ederki, izan genuen tartetxoa hitz egiteko, guretzat etzan nahikoa izan, oso luzea jozun, eta azken bolada honetan sentitu deun utxunea edo berrize adjudikazio honen ondoren utzia, berrize pairatu deula herritarrok, bai, hori jakitea. Kaixo, gabon danori. Nik Asuntzion Klinikari buruz udal gobernuari galdera zehatz batzuk egin nahi dizkiot. Legealdia bukatzear dijo eta 4 urte hauetan hainbat kexa jaso dituzue, bai herritarren aldetik eta bai Asuntzion Klinikako lankideen aldetik. Topak ere behin da berriz aipatu dizue Asuntzion Klinikan dauden irregularidade guztiak. Beraz, dagoeneko jakinaren gainean zaudete zein dan Asuntzion Klinikaren egoera eta honi buruz galdera batzuk egin nahi dizkizuet. Ea Tolosan ospitale publiko baten alde zauden bai edo ez? Ea zure ustez Asuntzion Klinikak gaur egun ematen duen zerbitzua kalitatezkoa dela iruditzen zaizun bai edo ez? Eta azkenik ea zuen asmoa zein dan guain bezala jarritzea edo proposamenik badezuen programan Asuntzion Klinikaren egoera hobetzeko. Bai, nik esango nizuke, nik uste legealdi honetan Asuntzion Klinikataz hitzein degula inongo legealditan baino gehiago, ez? Hitzein dugu asko, herritarrek etorri dira, galderak egin dituzte, gure baitan zeuden eraino, erantzun dira, toparekin 1001 bilera egin dira, osiko arduradunekin egon gera, alkarrekin egon gera, hemen argitutako pleno osoko bilkura honetan hainbat aldiz, ateratako hainbat proposamen aztertu dira osiko zeakin, arduradunekin baita ere, topakoak bere aldarrikapenak egin ditu, eta gure posizioa jakina eta publikoa da. Nik orain arte esandakoarez gain haratago ez naiz joango, orain gaina hauteskunde egoera baten gaude, talde bakoitzak egingo du bere proposamena, naiz eta jakin danak, eta hori badakigun udal eskumena ez dan. Baina, bere posizionamentua zein dan argitu beharko du, ezta. Nik guain hemen ez debate irikiko, hemen aukera izan zen, 100 persona baino gehiago egon ziren oso areto honetan bertan gai honetaz hitz egiten, bakoitzak askatasun osoz zeukan guztia esateko aukera izan zuen, 1001 galdera izan ziren, eta nik dakiten arte eta zeaten arte saiatu nintzen eta erantzun nitun danak. Eta orain, momentu honetan, ez dut uste egokia denikan berriz hori errepikatzea. Besterik? Ez? Bueno, Bueno, ez nun pentsatzen hitz egitea, baina, es que hau da una tentación inaguantable. Bueno, dudik gabe, dirudienez informatuta zaudetela,
baino joan den egunean, azken plenoan esan zenun ezenekiela nondik ateatzen ziren guk emandako datuak, informazioa eta hori. Eta orduan horregatik informatuta egoteko edo gutxinaz jakinaren gainean egoteko, ekarri dizuet paper batzuk eta banatuko dizuet alderdi politiko batzuei paper batzuk, zenbat diru iristen den eskualde honetan eta zenbat diru iristen dien gainontzeko eskualdean, zenbat diru da media de la población eta gutxinaz jakinaren gainean egoteko nire ustez arduradun politiko bai importante da beraientzat informazio hau ekitzeko beraien erabakiak eta beraien esateko. Ados, beraz, Jabik emanatuko du bere informazioa, esan duen bezala, modu guztietara eta nola legealdiko azkeneko plenoa dan, bukatu baino lehenago, nik uste dut ondo bukatzeko eta puntu positibo batekin, gogora ekarri nahi dut errealaren garaipena Granadan, Nerea Izagirre gogora ekarri nahi dut, zorionak bidali, herrian izan ditugu pila bat garaipena, saiatu naiz eta atera ditut horri batean, azken aldi honetan Tolosako kirol taldeak egin dituzten zea guztiak, lortu dituzten garaipen guztiak, baina atea zait, olako zerrenda luzea ez detela irakurriko. Denei eta denei egitan zorionak, bereziki gaur Nerea Izagirreri. Mila esker denoi. Azkeneko osoko bilkura izango dugu ja funtziotan gaudenean, hauteskundek pasa ondorenean, aktak onartu behar direlako, beraz orduan edukiko dugu aukera elkarri agurtzeko, ordura arte besterik ez. Mila esker. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.